Juan Martín Elespururen podcasta, Minpeko barik. Kaixo, egunon. Bueno, beste eta bateko berrixa ekarriko dugu. Joan dan, orain dela gutxi, agertu dau egunkarietan, eta berriako notiziak horrela dino. Bueno, 20 izena agertu dela Perpiñango ontzi batean. Eta ontzi hori bigarren mendekoa dela, Kristo horretik bigarren mendekoa. Da, ikerketa batean ondorioztatu dute Euskararen zenbaki sistemak eta Iberiarenak antza dutela. Bueno, hori lehendik bagenkixen, ez da? Baina, bueno, hau izan da nolabait baieztapen bat, beste bat gehiago. Eta gainera, oinarte, Iberieraz, gero ikusiko dugu, baina orgei agertzen zen, eta nik uste dut lehenengo aldiza dela, hogei agertzen dena, ez da? Eta orduan, ikusten da, zenbakiak behintzat berdintzua zirela Iberieraz da euskeraz. Horrek ez dago esan nahi, Iberiera eta euskera hizkuntza bera direnik, edo aide zuzenak direnik, edo hori asko eztabaidatzen da, zenbakixak ez direnekoa, hori frogatzeko, izan leke harreman komertzialengatik biak berdinak erabiltzea, edo ez dakigu ondo. Baina, behintzat, hor eskuman ikusi geinke Iberieraz edo euskeraz zenbakixak zela dian. Iberieraz ban, euskeraz bat. Bin, bi. Irur, iru. Laur, lau. Borste Iberieraz, bost edo bortz. Sei, berdinak. Zazpi berriz, zizbi eta zazpi. Zortze, eta zortzi. Abar eta amar. Abar Iberieraz, gupezen dugu eta abar, eta, bueno, ze ikusi euko da. Orgei, orain arte orgei agertzen zen, eta hogei. Orgei kelaur, hogeita lau. Horiek dokumentatuta daude Iberierazko testuetan. Iberieraz 2000 izen ero uste dute kontatzen direla, ero kontabilizatzen direla danera, eta, bueno, euskararen bidez, hogeita bost bat, ero interpretatzen dira, baina besteak jarraitzen da, pixkat, enigma izaten, naiz eta fonetik aldetik eta antza ondisa daukela dirudien euskarak eta iberierak. Baina, bueno, oso gai komplejoa da eta ez gara sartuko. Baina, fijau gaitxien zerean. Ontzixan, ontzi handi bada eta begiratu o zela idazten den, o H bat bezala. O, gero, batzuk silabikoak dira, osea, zeinu batzuk silaba bai dagokio, da ikusten dugun ze hori, rombo erdi hori edo, G edo K izan daiteke ez talako bereizten G eta K zerean. Da ikusten dugu, hor ezkerreko txuleta horretan ikusten dugu, nola dan G, ez da? Eta berdina da, o G, eta gero I ikusten dugu zeinu raro hori dela, hori da I, eta hemen ikusten dugu zera. Zela dan. Beraz, hogei oso garbi ikusten da. Beraz, nik uste dut, interesantea da.
ze hau, aurkikuntza ez da berrixa, baina argitaratu da orain dela gutxi. Eta, baten batek esango dau eta hemen badakizu irulegiko eskua ikusiko duzu, eta ze ikusi dauka honek irulegiko eskuakin. Irulegiko eskuak badakizu sorioneku ipintzen dabela, eta hasieran sorioneku eta zera oso garbi ikusi zen, sorionekoa edo zala. Baina, joan den urte hasieran aurretik sorioneku ipintzen zabela esaten zebenak, Gorrotxategik eta Belazak, esan zeben, ez, hobeto irakurri dugu eta zera, eta ez du ipintzen sorioneku, baizik eta ipintzen dau sorioneke. Eta Fontesen agertu ziren 9 artikulu, eta bakoitza gai bati buruz, baina danak ontzat emutu zaben sorioneke zala. Eta, gero hitz zituen, sorionek ez esan nahi zuen, eta bar. Eta nik uste dut, garbi dagoela, ez dabela sorionek ipintzen, deiz eta Aita Santuak esan hori, edo Gorrotxategik berdindak. Ipintzen dut, sorioneku hasieran esan zaben moduan. Eta bestela, begiratu, ku zer dan, eta bai, egisa da, lako bustantxo bate falta sobra jakola ez da, baina hori esan leke zer bat, rombo bat, erdizan puntu batekin. Eta hori da, ku. Eta ke edo da bestia zer bat. Rombo erdi bat, eta ez punturik, eta ez ezer. Eta hemen, hain zuzen agertzen den, hau, hori da ke. Eta begiratu besterik ez dago. Eta honekin, honek nire azkenengo liburuan egin dute zera, ez da, horren azterketa eta garbi, nik uste dut, sozia garbi baldin badago, gero interpretauleken edan bezala, baina irakerketan ezin da tramparik egin. Eta trampak egiten duzkue, arpegira, eta batzu salatzen dugu, ez duzkue kaso zipitzik egiten, baina, en fin, itxuape ikusteko gauza dira. Eta hoxe, besterik ez. Gero arte.